Digitalizazioak gizartearen sektore ezberdinetan eragin du eta hainbat hipotesi joan die baieztatzen. Adibidez, etengabeko berrikuntza sustatzen dauen gizarte baten bizi gara, etengabe pentsatzeko moduak aldatzera behartzen gaituen gizarte baten gauz, tresna berriak ezagutzera behartzen gaituen gizarte baten aurrien, eta horrek hezkuntzan ere badauka eragina, ezta? Hezkuntzaren inguruan ari garenean, inportantea da digitalizazioaren oinarriak ondo zehaztea, ezta? Eta hor, badauz hainbat ideia gako. Etorkizuneko irakasleen, ero 22. mendeko irakasleen lauzeak, ez? Edo horrela izendatzen dituzten horrek zaintza, konexioa, culture of growth mindset esaten dana, ero apur bat hazkunde mentalidadea eta komunidadea. Bestalde batetik, importantia da adibidez, kompetentzia digitala, ero formazioa kontutan hartzea, ezta? Ezagutu behar ditugu tresnak, ezagutuko erabili egin behar ditugu, orduan, tendentziak eta joerak ezagutzea eta probatzea importantea da. Eta askotan uste dugu, tresna horrek diela beste munduko zehozer. Baina erabili aldia, adibidez, inteligentzia artifiziala agertzen da lekudanetan, ezta? Nola erabili inteligentzia artifiziala hezkuntzan? Badauz aukerak eta erabili izan ditugu, ezta? Gure kasuan adibidez, ikerketa desberdinetan egin duguna da probatu, ea nola identifikatu berariaz, ekosistema digital baten ikusi ezin ditugun hainbat portaera, ez? Ikasle bat noiz geratzen den ezkutuan, edo noiz agertzen den, edo ze emozio bizi dituen ikasleak testuinguru digital baten dauenean. Orduan, digitalizazioaren zentzua dau nolabait hezkuntza proiektuari ero hezkuntza eraldaketari ekarpen bat egitean. Orduan, ekarpen hori izan beharko da osasuntsua eta jasangarria ikaslearentzat, irakaslearentzat eta komunidadearentzat.